Zeatik, perfume batzuk hasieratik gustatzen zaizkitzu eta beti berdin iraute be, eta beste batzuk bota eta handik ordu batzuta ja este be usai berdin. Aurreko bideon esplikatzen un bezala, perfume dana doke be ertera, bihotza eta fondoa, oinarria, eta sailkapen hortan sartzeie ba, 15 o 10 minutu iraute ben usaiek, ingredientin usaiek iraute jona, besti bi lau ordura bihotza eta handik aurreakuk di fondokuek. Tipiko galderi izango litzake eta zeatik ez ditu edana fondoku egiten. Ba hori, ingredienti behaien ezaugarritan da olako. Adibidez, ba, bergamota eta lavanda normalien, ingredienti klase horiek freskutako izateienak, eotele, ba, iraupen hortan. Erteran azaltzei asko, eta 15 minutun edo 10 minutun, baina desagertzen juteien. Gero, lorak eta antzekuek daude asko, tarteko iraupenien, eta gero fondun daude, ba, vainilla, sandro eta beste mordoska bat, ba, irautuenak orduek eta inkluso egunek, segun nun bota dezun. Dana dala, pentsarek izu, ba, ni botatzen eta ni nahiaria hasieratik bukaera usai berdine auke eta pilu iraute. Hor dago baita ere, perfume danetan ez da berdine, eta danetan pixu berdine ez dauke. Eta geure ez gea, perfumeetan, ingrediente guztieta sensibliek. Eta gehien apreziatzeguna, igual da fondokue, eta orduan gurioa fenomeno jute zaigu. Eta beste batzuk, hasierako beste batzuk ingelditzei eta bukaera guetzaio gustatzen. Horregatik entxe, eman gustatzen zaizula, jarraitu kanala, eta aurreko bideo ikusi, mesedez.